Bueno, zertan, eguneroko bizitzan, zure begiek ikusten duten ura, hoixe da arrazoi nahikoa kantagarri izateko. Esan nahi dut, zertan oinarrituko zara bestela, egunero pasatzen dira, ehunka gauza, gure begien aurretik, batzutan, erreparatzen diegu, ez batzutan ez, baina zu begiak zabal-zabalik ematen baduzu eguna, konturatuko zara zenbat gauza dauden kantatzeko modukoak. Aldarrikapenak, edoza gauza, ez da? Zure hurbileko jendeak eragiten dizkizun kezkak edo posak. Bizitza dago, egun bakoitza dago dator, iturriz beteta, iturri ezberdinez beteta, gero kantagarriak izateko. Importantena da norbera esna egotea, hitzarrik egotea esan nahi dut, inspirazioa hori baita niretzat, ezta? Radarra oso ondo zabalik eukitea, eta inspirazioa da norbera. Norbera ze punturaino dagoen esna, holako inspiratuta gongo zara, ezta? Inspirazioa ez da gauza ajeno bat, kanpotik datorkizun musa bat. Inspirazioa da zu esnago edo lokartuago.